Eta Mauleko bisiketa ateliat jiten gia, eta jentia zentako jiten ahal da hunat? Huna jiten ahal duk bizpahiu gai zentako. Lehenik jiten ahal duk bakotxa be bisikleta eta ari jatzea, pikude sartea, duika holku, eta eskentzen jaio, eta guai olio, tresnak. Eta jiten ahal duke, behen epantzintu etxegibelin edo eskatzetan, sabaietan tutien eta bizikleta zaharen ekartea ondarkintegietat urtukitzeko orde, jiten ahal duke eta aholku xerka, jiten ahal duke guagurtzea, baduk eta arazoin hanitz. Eta batzeri huna uikenen? Betik, ez da halako egin, beti. Txaka. Eta euskaz. Haudela.